Egunon, eskerrik asko mahaiburu jauna, egunon jaun Andreok. Goikoetxea anderea gezurra da esan duzuna. Gezurra da. Inoiz ez duzue Nafarroak aurrekontuak izatea nahi izan. Eta gainera inolako mozorro seriorik ez duzue erabili errealitate arduragabe hau estaltzeko. Eta nik uste dut zure interbentzioa izan dela honen adierazle esanguratsuena. 15 minutuetan korrika eta presaka inungo konbentzimendurik gabe, inungo daturik gabe, defensiban Nafarroarako hain garrantzitsua den proiektu baten defentsa. Oso esanguratsua da. Eta zure benetako helburuaren adierazle daukagu horrela. Hasieratik jendarteari eta parlamentu honi adarra jotzen aritu zarete. Ekonomia eta Gizarte Kontseiluari iseka egin zeniote. Hala uste du GT, Komisiones, LAB eta ELAK. Epez kanpo ekarri zenuten parlamentarien egoitza honetara eta gainera aurkeztu duzuen proiektua improvisatua eta inongo seriotasunik gabe egina dago. Zuen kontuak, parlamentu honetara ekarri dituzuen kontuak, lautan zuzendu behar izan dituzue, akats nabariak aurkitzen zirelakoz. Kortapega azkarra besterik ez da zuek planteatutako proiektua. Ezarri dituzue programa batzuk gero utzik agertzen direnak edukinik gabe. Eta jarriko dut adibide bat, zenen Nafarroko lehendakari ordeak esan du eta batzuei esan die bagian ez dutela ere irakurri egin. Nik zalantzat ditut, ea benetan Goikoetxea andereak behintzak irakurri dituen parlamentu honetara ekarritako aurrekontuak. Baina adibidea jarriko ditut. Zure departamentuan, Goikoetxea anderea, 180 programa bikoiztua dago, justo ordenación industrial, promoción de la I+D+I y planificación energética. Bikoiztua, azkar egina, kortapega gaizki egina, baina gero, joaten bagara beste programa batetara, promoción de actividades empresariales, ikusten dugu hor, partida bas, actividades generales del programa. Baina gero, bagoaz, partidetara eta desagertu eginda. Kortapega azkarra eta lardazkeroa Goikoetxea anderea. Gainera non eta enplegua sustatzeko partidetan. Eta horrelako adibila pila aurkitzen aldira proiektu honetan. Lardazkeri hutsa da zuena eta gian, hau agerian gelditu ez edin, berandu korrika eta presaka nahi zenuten lege proiektu honen eztabaida eta bozkaketa. Agerian dago zuek inungo borondaterik ez zenutela Nafarroak aurrekonturik izateko, zuen elkarrizketarako deialdi maltzur horretan. Ez duzue inungo esfortzurik egin. Eta gainera, egindakoa, esklusioan oinarrituta zegoen. Nolabait, Nafarroa eskluitu baten eredua dauzkazutelako eta ardura politikoak demokrazian izan beharko lirateke guztion adostasuna lortzea. Behintzat minimoak kunplitzea eta talde guztiei adieraztea elkarrizketa bultzatu horrela nahi dute guk gure ekimena hiritarrok. Bazuek ez duzue inolako horrelako jarrerarik izan. Baina gure ardurari jarraiki sakonean aztertu ditugu zuen lege proiektu hau eta aurretik itzago egindakoek esan duten modura langabezi gehiago ekarriko lukete zure lege proiektua, murrizketa gehiago aurreko murrizketei eta hiritarren arazoak areagotuko dituen proiektu honekin ezin dugu bat egin. Ez guk eta ez jendartearen gehiengoak. Aski da, zenbatetan esan dizuegu, zenbatetan esan dizue kaleak, gizarteak, ezetz. Onartezinak direla zuek planteatzen dituzuen aurrekontuen inguruko proiektuak. Baina zuek zurera.
potereari eutsi hiritarren bizkarrera. Goazen datuak ikustera, batzuk esan dira, jadanik. Baina beste batzuk esango dituz, nik hezkuntzan aldetzen badugu 2012ko aurrekontuekin 34 milioi euro gutxiago. Bartin Andereak esaten zuen, hau izango da hezkuntzaren legealdia. Hortan dago datu esanguratsu bat. Osasunaren inguruan, 80,5 milioi gutxiago aldentzen badugu 2012koekin. Bai, Bartin Anderea, eta posten naiz hemen egona, zeten orain arte, eztabaidaren erdia galdu omen duzuen garrantzitsua den eztabaida honetan. Gizarte politikaetan 2.000 familia oinarrizko errentatik at utzi duzue. Pobrezia gora doain enean enpleguan moderna txiringitoarekin aurrera bitartean, langabezia gora, 55.000 pertson baino gehiago, 18,23% daude lanik gabe. Kulturan 23%ko murrizketaz, eta inbertsioak 102 abiadura handiko trena proiektu zentzugabea eta inungo sostengurik ez duena. Kontoz, ganbarak horrela adierazten du ere. Eta zorra publikoa, aurpegia izan behar da, Goikoetxea Anderea, oposizioari egosteko zuen politika ekonomikoaren ondorio zuzenak. Zeren UPN gonda gobernua azkeneko urteetan. Eta aurpegia izan behar da egosteko besteei zuen ardura ez hartzeagatik. Eta goaz diru sarreretara, aipatu ginda baita ere. Eta ez dakigu patxarranaren orduan edo ze ordutan esan zuen, baina Bartin Andereak argi eta garbi adirazi zuen kadreitan. Nafarroak errebizio fiskal integral bat behar duela eta Nafarroko gobernuak planteatuko zuela jarraian. Horrela, adirazi zen. Noiz? Zuertatuko da? Uda baino lehen edo hortikan, hain zuzen ere Alderdi Popularrak zer egin esaten dionean. Ez dakizue, ez duzue egin nahi. Arazo instituzional larria munduko edozein lurralde demokratiko garatuen begira Bartin Anderea. Printzipio demokratikiko txintxoetan berekimen instituzionala oinarritzen duten mandatari orok jakin badakite ze garrantzitsuak diren aurrekontuen legea gizarte batentzat. Bitarteko ezinbestekoa baita hiritarren arazoei aurre egiteko. Are gehiago, duintasun minimorik daukan edozein mandatarik jakin badaki onartezina dela aurrekontuen bigarren luzapena. Eta berehala jarraian jendarteari beraien hitza bueltatu behar zaiela.